Lehenengo gauza esan behar dizuet, hau da gutizia bat, kapritxo bat, nien naia izan da, gogo baten arabera beti bezala, baina kasu honetan gehiago, nik uste ez dut nahi izan begirada kritikorik sasoi bati buruz, musika bati buruz, baizik eta nahi izan dut ospatu, nahi izan dut musikarien ondoan jarri eta sasoi hartako euren ikuspuntutik kantua neure esparrura ekarri, hau baldin bada begirunez. Oso ondo ezagutu ditut hor dauden musikari gehienak, nahi izan nahi uste dut nahuela Guinnessean telon edo bezala, egin dut bai Ertzainak, bai Kortatu, bai Itoiz, bueno, jende guzti horren aurretik jo izan dut, neure denboretan. Eta hautaketa da guztiz horreatik da jostaketa edo prozesu baten ondoren zergatik orain. Ez orain da lau tebi grabatu nuen Txinaurria delako Mikel Laboazanari buruzko menaldi diskortan bide utzek produzitu zuena. Eta nik uste zote dauen hor oinarria disko honena, ez? Ez painduen ikusten egurua ez dut inoiz interpretatzat hartu. Pentsatuko zuera razoi guziz. Nire kantua egin ditut, ez dara inoket zitula egin. Zitula egin, eta kaso ondan txartu naiz beste mundu bat, ja, nieta gauzo esan guratxo izan da. Kantari moduan, musikarian aizen partetik uste dut hori behar nuela egin. Sartzia kantoietan eta norbere alorreak hartzia zo politia izan. Askotan entzun dira zebe diskoa ez dela borobil bilakatzen harik eta entzuleak entzun arte. Zerbait amorfoago izaten da ordura arte. Eta kaso honetan gehiago.